zuen alaba bat, San Herriko xarman garien da, bigizonek nahi zuten gabezan. Bueno, Leire López Zuloaga, Susa argitaletxekoa, hementxe ja azoka bukatzear, berrogeita hamazazpigarren azoka bukatzear, ze balorazio egiten duzu Susa argitaletxetik? Ba, egia esan oso ona. Bai. Bueno, batetik jende asko ibili da, bereziki sortzian, bereziki osteguna oso egun fuertea izan zen, eta bueno, ba, guretzat Durangoko azoka izaten da urteko momentuetako bat, seguramente momenturik handiena irakurleekin egoteko eta jakiteko nor diren gure liburuak irakurtzen dituztenak, eta bueno, hori aurten ia zeren neurri batean, baina aurten berreskuratu egin da, eta beti da pozgarria. Eta bueno, gero ahotseneako aurkezpenetan adibidez nabaritu da jende asko ibili dela. Ba, oso ongi esanen nuke. Ongi, gustura hartu dugu normalidadearako bidea. Liburuak nik uste dute gure liburuek oso harrera ona izan dute eta oro har balorazio polita egiten dugu. Bueno, balorazio ona, guk aurten ekarri ditugun nobedadeak, bueno, mugitu dira. Gehien bat nabaritzen da, artistak eta etortzen direnean, Durango normala denez, jendea hurbiltzen da, eta guk Einaute Lorrieta, Ines Osinaga, Imanolen antologiare mugitu dugu, Gariren azkeneko diskoa, gustora. Ni uste urteen poderioz indar asko hartu dula hori, ez? Nabaria dare bai, artista gero eta gehiago beraien estan propioak eta jartzen dituzte, baina guk ere gure artistak eta etortzen direnean estanea jendea hurbiltzen da, eta ni uste trato hori beraiekin hitz egin, beraien sinadura lortu, beraiekin argazki batzuk atera, nabaritzen da asko, jendea gero eta gehiago hurbiltzen da artista dagoenean bai. Gu 2006an hartu genuen lehenengo aldiz estana, eta egindan urte guztietan egon gara, aurten bi estan, lehenengo aldiz, eta orduan nik uste dut inoz ez dugula inbeste saldu. Azkenengo diskanetatik, 1.500 aletik gora salduko ditugu, eta egiz esan ez da oso erreza olako formatu bat, gaur egun gero eta gehiago kostatzen dena saltzia, oso posik, egiz esan gaur igual apur bat lasaitxuena, baina lasai ondan uneetan ere jendea erostera etorri da, eta beste batzutan igual gehiago kuriosidade gehiago ikusi dut begiratu eta esan beste erosi, eta inguan nik uste jendea erostera etorri dela. Normalean beti gauza bera gertatzen zaigu. Nobedadeek bere ibilbide propio dute eta ongi funtzionatzen dute, baina jende asko gure funtsara jotzen du. Funtsa desente mugitzen da, hau da, izenburu ezberdinetatik ale gutxi batzuk saltzen ditugu hemen. Beti pentsatu izan dugu gure katalogoa herri txiki askotan edo bizi den jendearentzat ez dela horren eskuragarria, eta Durangora datorrenean bertan topatu eta hori ere hartzen duela. Beraz, normalean nobedadea izaten da gehien, baina gure funtsak beti bere tokia dauka. Hori normalean udazkeneko narratiba beti izaten da gehien saltzen duena, kasu honetan Anari Alberdi Santesteban eta Nerea Ibarzabal Salegi, baina bestelakoak ere oso ondo egon dira. Lehen esan dudan ezin zaie, bakoitzak bere tamaina dauka, eta adibidez, niretzat bereziki pozgarria da, poema liburu batzuk ondo ari dira funtzionatzen, antzeslanen bat ere bai, hori sorpresa derra izan da, albumen kasua da, edo saiakerak, ez da, adibidez Leire Milikuaren Alizipen, beraz pozik. Esanen nuke, Iputaz Zikinak autobiografia bat liburuak, Asata Sakure eta Juno Maken liburuek bere zentralidadea izan dute. Haurrek hitza eta fasismoaren aurka ere bai oso garrantzitsuak izan dira, baina bi horiengan atentzioa jartzen ikusten dut oso garrantzitsua dela, eta guretzat oso importantea da. Hain zuzen ere, Iputaz Zikinak liburuarekin nolabait momentu honetan feminismoan dauden eztabaidetan ikuspuntu konkretu bat eman genuen, sexu langileena, eta autobiografia bat Asata Sakur Pantera Beltzaren ibilbidea kontatuz, gartzelen inguruko posizioa ere oso garrantzitsua zelako.
Bi urte bereziren ostean, aurten betiko formatua berreskuratu du azokak, igarri da hori, ikusi duzu jendea gogorrekin zegoela. Bai, nik uste dut, bueno, bai azokan eta orokorrian bizitzan, kontzertuetan behigartzen dugu jendean, nik uste dut danok gauzela pandemiaren ostian da konfinamentuaren ostian, gauzak gogoz berriz bizitzen, ez?